Ikusiko dugu nola eman alta eskuz irakasle bati ikastaro batean. Normalean irakaslearen datuak ikasleen datuekin batera joango da kohortean, baina agian alta eman nahi diogu eskuz lehenago, adibidez, naiz eta ikaslerik ez egon, lanak aurreratzeko, txokoan trasteatzen hasteko, gauzak prestatzeko, dena delakoagatik. Horixe da ingo duguna. Irakasle bati alta emango diogu eskuz bere txokoan. Orduan, lehenik eta behin bilatuko dugu txokoa. Eta behin, nahi dugun txoko horretan gaudenean, partaideak sakatuko dugu, eta hemen ikusten da matrikulatu erabiltzaileak. Hemen bilatuko dugu izenaren bidez bilatuko dugu nahi dugun erabiltzaile hori, eta gero esleitu rola honetan irakasle rola emango diogu. Matrikulatu aukeratutako erabiltzaileak, eta jazta. Ikusten da, hementxe dago, eta hementxe dago bere rola. Ezabatu nahi badut, plop, hortxe bertan, eta desmatrikulatu. Eta kitxo, ez dago besterik.